Arratsaldeko 5:41 gaur jokatuko dira Tolosan asteartitarekin batera, binakako beserie txapelketako playoffetako lehen bi partidak gogora ezagun, gaur 3. eta 4. sailkatuek jokatuko dutela batetik, 5. eta 6. sailkatuek bestetik, 3. eta 4. hori galtzen duenak eta 5. eta 6. arteko hori irabazten dutenek Azkoitian jokatuko dute larun batean, eta Azkoitian jada iragarriko dugu, Beñat Zubizarreta 4. debuta izango dela, lehenik eta behin playoffetako partida erabakigarri hori jokatuko da, eta ondoren izango da Beñat Zubizarretaren debuta, baina horiek larun bateko kontuak izango dira. Aste emankorra datorkigu pilotari dagokionez, inauterietan murgilduta dira Tolosako herrian, eta festarekin batera pilota ere ez da falta izaten, eta aurten ere halaxe izan da, ez da pilotarik falta izango. Atzo binakako txapelketa nagusiko azken partida jokatu zuten, final aurdenetako ligaxkako azken partida Lasok eta Albizuk Etxeberria eta Rezustaren aurka, atzokoan ere Lasok eta Albizuk irabazi zuten, eta honen bestez 13 punturekin amaitu dute lehen fasea, jaun eta jabe izan dira, goitik beherako txapelketa jokatzen ari dira, eta finalerdietan horrela jarraitu ezkero, finalerako hautagai nagusiak izan behar dute Lasok eta Albizuk. Eta gaur berriz, aipatu dugun moduan, B-serieko playoffetako bi partidak jokatuko dira, batetik Peña eta Salaberri izango dira 4. sailkatuak, Salaberria eta Gaskue 3. sailkatuen aurka, eta Senar eta Ugartemendia 6. sailkatuak, Amiano eta Eskiroz 5. sailkatuen aurka. Ederrak bi partidak, irekiak, baina favoritoak esango ditugu, pronostikoak emango ditugu, eta partidaren nondik norakoak baita ere. Lehen partida, jada jokatzen eta amaitzen behar dute, Agirre eta Arangurenek Peio Etxeberria eta Rezustaren aurka, eta Eskuzaren aurka jokatuko dute, eta ondoren 2. eta 3. partidak izango dira playoffetakoak. Lehena, Peña eta Salaberria eta Gaskueren aurka. Peña eta Salaberriri mundu bat kostatzaile bikotea osatzea, oso partida gutxi, 6 partida besterik ez dituzte jokatu elkarrekin, gainontzekoetan Salaberri gehienetan izan da, Peña geroztik oso gutxi jokatu ditu, eta batzuetan Salaberri ere ez da izan, eta Agirre eta Morga Etxebarriak ordezkatu dituzte oroar norgehiagoka gehienetan. Beraz, eurentzat hori noski ez da positiboa izan, baina bi pilotari handi dira, bi oiar beserie mailan, Peña berez lehen mailako pilotaria eta goi mailakoa, Salaberri ere 2. mailan ongi eta fresko dagoenean atzelari onenetako bat dela esan daiteke, urteak daramatzana, esperientzia duena, eta horregatik Peña eta Salaberri ikusten ditut favorito, bi bikote hauei ikeragarri kostazitzaien txapelketa astea, Salaberria eta Gaskue egungo txapeldu moduan favorito nagusietakoen artean sartzeko bikotea zela uste genuen, azkenerako alaxe izan da, alaxe sartu direlako eta oraindik ere aukerekin daudelako, baina oroar Salaberriak badakigu udan zenolako arazoak izan zituen, kaio horrekin eta ondoren lauterdiko txapelketa ere ez zuen ona egin, konfiantzaz justu iritsi zen binakako txapelketara, baina apurka partidak aurrera joan ala hartzen joan denean, Andoni Gaskuek bikain lagunduta eta elkarrongi hartzen dutela kontuan izanik, amaiera zoriontsua izan dute, eta horri noski jarraipena eman nahiko diote gaur Tolosako Beotibaren. Peña eta Salaberri ikusten ditut favorito, iruditzen zait atzean indarrak berdintxu egongo direla, eta aurrean Peñak desberdintasuna markatu behar dituela. Peñak herriaren aurrean jokatuko du, ikusiko dugu ea horrek mesede edo kalte egiten ote dion Tolosako aurrelariari, baina naiz eta Beotibar pilotalekua ez Peñaren ezaugarrientzat errematearekin eta amaitzeko bai, pilotaleku ona da, baina baita defenditzeko hobea ere Salaberriaren kasuan bezala. Horregatik ikusiko du, ea
aurrean Peñak jokoa nahasteko gai den, Salaberriak eusten dion, eta ze partida jokatzen duten Peña eta Salaberri favorito gainera, gogora ezagun, lehen itzulian hauek Gernikan jokatu zuten, berez Lekeition jokatzekoa zen partida, baina azkenerako itogin batzuen ondorioz eta Lekeitioko pilotalekua etzegoen jokatzeko moduan, eta Gernikara igaro zuten partida, eta orduko hartan Peñak eta Salaberriak ari talka handi xamar bat izan zuten, oso haserre aritu ziren, baten atxikia eta bestearen atxikia zela, gainera Peñari txartel beltza atera zion, orduko hartan Unai Agirrezabala Arrizabalaga epaileak, eta bai, tentsio handiko norgehiagoka izan zen, gainera emaitza estuarekin amaitu zena azkenerako, gero Jon Ander Peñak EITB-ko mikrofonoen aurrean egindako adierazpenetan barkamena ere eskatu zuen, eta onartu zuen bai berak eta bai Salaberriak ez zutela portaera egokia izan, eta badakigu pilota bai lehiakortasunean oinarritzen da, baina baita errespetuan ere, eta espero dugu gaur behintzat Tolosako Beotibar pilotalekuan ez halakorik gertatzea. Beste partida, Senar eta Ugartemendiak Amiano eta Eskirozen aurka jokatuko dute, hemen irabazten duenak Azkoitian jokatuko du lehen partidako galtzailearen aurka, eta galtzen duenak berriz agur esango dio txapelketari. Beraz, norgehiagoka honek bere biziko garrantzia du logikoki. Amiano eta Eskiroz ikusten dituz favorito, biek ala biek gorabeherak izan dituzte txapelketan zehar, Amiano eta Eskiroz oso ongi hasi ziren, baina azken jardunaldietan 22 ezin iritsiz eta gainera batzuetan askotan esango nuke oso urrun geratuz, ezinean ibili ziren. Senar eta Ugartemendia berriz atzean Ugartemendia irregular rantxean dabil, pilota galtzen, baina ematen dionean ere asko ematen, eta Senar apur bat Ugartemendiaren menturan ari dela iruditzen zait, Ugartemendiak partida ona jokatzen duenean Senarrek ere aurrean baliatzen du hori, baina bestela ez dabil finezta ere, eta aldiz Eskirozek atzean bermea ematen du, oso pilota gutxi galtzen du eta eman behar zaionean ematen dio, zer esanik ez Amianok, konfiantzaz gainezka iritsi zen binakako txapelketa honetara irungo aurrelaria, eta azkenerako hau beretzako ere sari bat izango da noski, debuta egin lauterdian finalean sartu binakakoan oraindik ere bizirik playoffetan, beretzako saria eta txoratzen izango da noski Unai Amiano, eta gainera favorito ikusten ditut aipatu moduan, ea zer gertatzen den, baina horixe zer gertatuko litzake beraz gure pronostikoen arabera, Peña eta Salaberria eta Gaskueren aurka, Peñak eta Salaberrik irabazita, Salaberriak eta Gaskuek eta Senarrek eta Ugartemendiak eta Amianok eta Eskirozek jokatuko luketea larun batean Azkoitian, baina Zubizarretaren debut horren aurretik, eta hemen ere Salaberria eta Gaskue ikuste ditut favorito, iruditzen zait egungo txapeldunei errespetu hori zortzaiela, naiz eta behar bada ez diren lehen urtean bezain fresko iritsi, baina oso pilotariak dira, eskarmentua dutenak maila honetan, eta irabazi egin behar zaie. Beraz, hause uste duguna, bihar itzuliko gara, bihar bideo bat izango duzue, kasu honetan binakako txapelketa nagusiko final laurdenetako ligaskak eman duena, lehen txapelketa hasi aurretik bideo bat grabatu genuen, gure ustezko sailkapenarekin, hori benetan gertatu denarekin alderatuz egingo dugu analisia. Eta pilotaren astea borobiltzeko, ostegunean eta ostiralean ere bideoak izango dituzue.